Agian ez zarete gutxi izango gazteen euskara mailari buruzko iritzi ezkorra duzuenok, baina beraien burua defenditzeko aukera eman beharko diegu, ezta? Bai? Bai, Kike naiz, irikiko? Bai, batxe. Hontxo, hemen altzaudete. Aizue baino, ze txukun dauen dena, ez? Hoxe, txura manita? Itxura, bai, itxura emateko bakarrik, Hilabila garbitzen. bai. Bestela platerak eta zeinak garbitzen ditu. Platerak, honek. Ondo. Aizue, hala ere erosoago egongo gara egon gelan, guazen? Bai. Ematen dut nire etxean, hola. Bueno, aizue, berriketan hasi baino lehen gauzatxo bat erakutsi behar dizuet, beira. Ea zuek ulertzen duzuen ala ez, bai? Ea ba. Hau, pa! Zebiz, atzi, apa... Haupa! W. Opa. W. Bueno, zeu zer badaki ez. Jo, ez que hau ezen eba. Klar, honek ez. Ez, nik ez. Bo, ba ez, asko ez dut ulertzen. Eta zuen etxeko, asmatuko lukete? Ez da. Askotan alegin duten dire baina. Ez da hau kontrolatzen, Ni primeran, atzo Bilbon, Ondo, Zuta Bio. Honek Hau seme ala gino ibilikoa, WhatsApp behatzen da. Ama moderna, ez? Zutan betiko. Bai, porque gure gurasok dana, hitz gozor, kaixo, no seka. Zuek ez? Guk ez. Neri gidaztekin nahikoa. Bai. Apa guapísima, zelan zauz, ni primeran. Atzo Bilbon Ondo, Zuta ni betiko, ez zaitut inoiz aztuko. Hori bazen egiten? Ez zian, ez zaitut inoiz aztuko? Ba, zonet ez den. Txikitan olako itazko biltze ziren da, eta... Bai, AMZ, asko bat zaitut, KPMZ, kristopia bat zaitut, eta horako bat. Aje, asko gurotzut. Asko gurutzut. Aje, hori Hori bizkaia. bizkaita arpetu da. Ara, Honek problema bat dauka. Gero gazteak ez dutela idatzi behar denean ez dakite idazten. Bai, ados. Bai. Bai. Bai, ez dakizu idazten? Idazten, ba, gero. Bai, jakin bai. Baina... Baina, atxeketa hola janda hola. Hori bai. Azterkastetan bai? Ez, horbila goztrentuken. Jakin behar da nos da nolango informala eta nos ez. Oia, Bai. igual, olai idaztek fallo gehiago ekartzeitu baino, berez gero idazten ondo. Baina bakigu gauza bat, separatzen. Alde bat balima informala da formala behintzat. Eta zuen nungo azarete? Ni aratzakoa. Ni ondarrutarra. Ni azpetikoa. Ni etxebarrikoa. Eta nize amak. Bakoitza herri bateko azarete, eta zuen artean nola moldatzen zarete, nola hitz egiten duzue? Euskeraz. Euskaraz, beti. Bai. Baina bakoitza zuen euskalkian, euskara batuan... Ez, hasieran ba igual, egokitu behar ginen bakoitza bestan euskerara ba igual, baina ja danak esetan gara elkarrondo eta... Hombre, adibidez, hauek bizkaiko gehiago zeukien moldau garra, ze nerea adibidez euskaratutik gertuko da, baina beraiena ez. Eta orduan hasieran hitz batzutora kosta biten zare, ulertza baino. Templeu eta honek, Ja. Zer doi? Lasai. Lasai. Kadibidez esaten eban, baixakun eta ostra zer da hori eta atzanine ostirala. Eta nik adibidez horia esateko nik behiegi erabiltzen dut eta honik behiegie zer dan bez. Horran adibidez. Eta zuek hala ere elkarren artean esango zenukete zuen herriko lagunekin bezala hitz egiten duzuela? Ni bai. Bai. Ni berdin. Amaiera bai, gero hasieran ez. Baina, bueno, bai. Eta elkarren... Neuri kosta zait. Batua gerturatzi bintzet da normalen herrikukin bezala ditzen dut. Ja. Eta hemen Gasteizen, asarretzerakoan edo ligatzerakoan edo, zer erabiltzen duzu, nola egiten duzu? Sarrautako askotan kosta biten da, erdera ez jotzea ze hitz batzuk badare euskeraz, baina beti erderaz atatzen zaiz igual. Ostia, Eta Gasteizen euskara somatzen duzu edo egiten duzu hemen? Unibertsitatean ni bai. Unibertsitatean bai. Euskara baten urtetan maza Euskara. potera, han kizuan gire euskalduna, baina gero berez esaten da Gasteiz bestara. Ez, tranbia sartuta euskara gutxi. Eta zaharren gandik inoiz entzun aldezue, baina ze euskara da erabiltzen duzuen hori? Bai. Bai, eta zeratik esaten dizuete. Dareik beste era bat abituta zuen. Eskoz formala esan lehika.
Itzasko barrexik zelako. Hoi da. Igual batuatik hartute eta Bai, batuatik eta erderatik. Adibidez, ondarrune, esatezan, butxu. Osea, bustitxe esaten. Eta gugar egun ez dugu esaten, butxu.